Sabino eta Luis Aranagoiri anaiek diseinatu zuten. Hasieran Bizkaiko ikurrina izan bazen ere, horren onartua izan zen ze euskaldun guztien ikur bilakatu zen. Ba, gorretza dinuen, edo ezaten da, ba, erretza bera dela. Kurutze berde hori San Andresen kurutzia da. Horrek egiten dutzu referentzia San Andres egunez egizan zen arrigorreako guduari eta Bizkaiko independentziaren ikur edo hartu hori, eta gero bestia zuriza ba, danenganetik ba, fedia edo jangoikua irudikatu nahi dago. Debekatua jasarpen latzena Frankoren diktaduran jasan zuen. Milaka dira gertatutakoak. Simon Arrietak antzuolako batzokiko emakumeak antzespenetan erabiltzeko sortu zuen oialau. Nazionaleek ikusi zutenean, ikurrinaren gainean Espainiako bandera marrastu eta txapel beltza gorriz margotu zuten. Erritarrek estimu handia zioten ikurrinari, askatasunari lotutako ikurra zen. Legitio etorrean zen behin, iparraldeketik itorgo zen gondizu bat, eta ekarren ba, ikurrin txiki bat. Eta zema jente bat zen, anabadi emoilean ikurriña ikusten. Azkenean, mila bederatzireunda, irurogeita mazazpiko urtarrilean, San Sebastián Besperan, legestatu zuten. Aurreko hileetan baina gero eta sarriago ikusten zen kaleetan eta batez ere ekitaldi politikoetan. Oso une berezia izan zen, atotxan, derbian, kortabarria eta iribarri kurriñarekin zela iratu zirenekoa. Azken bat simbolo bat da, eta simbolo horren atzien da e, ba, askatasun nahi, ja, beste mila gauza dauz. Eta hori jartzen zen aurretik, ba, beste guztizia eskatzeko. Egun da hogei urteren ostean, badu oraindik aldarrikapen kutsurik.